Dolu migratoria edo migratzeko dolua, igual hitz horrek ematen du pixke bat ideia, ez, zerbait patologia hizkuntza batetik ari garela solasean, baina ez da bat ere hortik. Baizik eta momentu batean migratzen duten pertsonek bizi duten bizitzako prozesu bat da, ez? Beraiek importantea dena gainera jakin zer den dolu migratorioak eran nahi duena, hitzak jarri eta ere bai ulertzea behar duen prozesu bat, batez ere. Dolu migratorioak migratzen duten pertsonek bizi duten etapa hortan nolabait atzean uzten den bizitza oso bati tenio referentzia, ez? Eta atzean uzten den bizitza oso horrek kartzen duen minai ere bai. Ez, hortaz da dolu hitza ibiltzen dena. Nolabait dolu hoi ez da betiko gelditzen, baizik eta trantsitatzen den edo pasten den eta bizitzen den, gorpuzten den zerbait da, ez? Hemen seien solasten dugu hitzetan bi dolu migratorian dauden pertsonek ere bi adibidez, ez? Sokatirako dinamika batean, ez? Edo sokatira batean. Badaude bi talde, ez? Edo bi alderdi eta batak alde batera eta bertzak bertzera tiratzen duena, ez? Orduan badago alde batetik zure jatorrizko herrialdean utzi duzun guzti horrek eta zuri, ez? Zuzaren hori ere angelitzen denez tiratzen datzun alde bat, baina badago bertze alderdi bat ere arras garrantzitsu dena da hemen zerotik hasten nahi zarela, ez? Eta zure bizien nolabait hasteko prozesu hortan zaudela. Orduen, badago sokatira moduko simil bat edo erraten aldugu. Azkenean ere bai, dolu migratorioa ez dago, dolu migratorioa kontzeptua handi bet, baina adituek eta badaude liburu hau nitzidatziek eta bar, eta hemen ere seien solasten dugu dolu ezberdinez osatua dagoela dolu hoi. Adibidez, familian dolua ez, zure herrialdean utzi duzun familia, lagunek, kultura, hizkuntza, unitzetan ez da hizkuntza bera solastu kodigoak aldatzen dira, ez, lenguaia aldatzen da, paisajea edo lurra, ez, usainak, koloreak, oidenak ere badu aldaketa handi bat, ez, eta igual hau dena solasten dugunean pertsona batek migratu duenean ez dugu hau dena kontuen hartzen, ez, eta orden da, dolu ez dut txikiek behitu nahi, baizik eta dolu diferente horiek sortzen dute kontzeptu handiago hau bezala, ez? Seien, lan iten dugu Iruñera iritsi berriek diren, edo Nafarroara iritsi berriek diren gaztekin eta baita familiekin ere bai. Gero solastuko dugu pixketen nola izaten diren edo zer egiten dugun ere bai, baina gazteen kasuen, lan iten dugula 12-17 urte bitarteko gazteekin, sartzen da bertze variante bat eta da nerabezaroa. Nerabezaroa dela garai bat, ere identitatea sortzen nahi zarena, zure berdinekin harremanitzen nahi zarena, eta unitzetan oia hasi eduzun prozesua da zure jatorrizko herrialdean, ez? Eta hemen berritik hasteko ere hor badago bertze mugimendu handi bet, nolabait, ez? Eta familiekin ere lan egiten dugu, sistemakin lan egiten dugulako, ez? Azkenean olako mugimendu handi bat gertatzen denean, edo gertakari handi bat, olako gertakari bat gertatzen denean, sistema bera ere mugitzen delako, ez? Ez delako pertsona bakarra, baizik eta denei eragiten duen errealitate bat da, bai hemen eta baian. Dolu migratorioak ere, dolu partziala dela erraten da, edo dolu partziala bezala irakurtzen alda, eta hau da, dolua edo mingarria den objektu hori bera ez dela desagertzen. Erran nahi dut, herrialdea, jendea, ez, zure bizitzeko modua izan dena, denak segitzen du bizik eta segitzen du horregoten nolabait, ez? Ordan beti dago, fantasia hau edo inkluso nozbait gainera, ez, itzultzeko aukera, ez? Orduan, hori ere bai da dolu migratorioan kontzeptuan barneko ezaugarri bat. Eta bertze bat ere bai da dela errepikakorra, ez? Hau da, gertakari bat gertatzen dela, edo telefono dei bat, nozbait, ez? Zure jendeakin, eta bar, horrek ere mugitzen aldu, eta berriz dolu migratoriko prozesu hortan, goiti berak, ez da zerbait, ez? Bat, bi eta hiru, baizik eta pertsona garen enean, ez? Dire, ziklo batzuk eta goiti berekin, ere, eta hor dagoela, ez? Dagoela zure jendea eta zure bizen zati handi bat ere bai, eta horrek eragin bat duela, hemen ere. Eta ekilibrio horren bila, ez? Aldi berean,
dolu hoi sendatu edo nolabait barnean bai emozionalki eta buruan ere nolabait ordenatu eta bere leku eman, ze leku hoi badu zure barnean, ez? Biografia hortan dago, eta bertza hemen asteana. Ekilibrio hoi nolabait sokatira horren destentsatze bat edo ekilibrio moduko forma bat. Berez, seien familiekin iten dugu lana, ez? Igual gazteak dire presenteago eta parte hartze handien duten pertsonak, baina beti familiakin iten dugu lana, ez? Hor seiek Nafarroako gobernuakin batera elkarlan batean, batugu urte batzuk bertan lanean. Ez da iguala, familia guztiek elkarrekin migratzea eta migrazio proiektu hori familikoa izatea, edota guk hemen ere lan egiten dugun bertze prozesu baten parte izatea. Adibidez dela familiak berrelkartzeko prozesua. Zer da familiak berrelkartzeko prozesua? Normalean, ama batek baduenean familiako proiektu migratorio bat, baina bera dena lehenengo migratzen duena, ez? Orduen, ama honek migratzen du, bere dolu migratorioa ere hasten da trantsitatzen, baina aldi berean beti dago ideia bere seme-alabak eta familia edo familiakin nozbait berrelkartzeko, ez? Zer pasten da, haunitzetan nahi bezain aguduen, nahi den prozesu hau normalean luzatzen dela, ez? Eta, badaudela oztopo eta zailtasun diferente haunitz elkartzen direnak eta egiten dutenak urte hauek, direlako urteak, pluralean, luzeak izatea, ez? Orduen, guk seiek ere lan egiten du familia hauek berrelkartzeko prozesu hortan, ez? Zer pasten da hor? Urte hori denetan gauzek pastu direla, bai hemen ama dagoen bizitzan, ez? Eta bai familia dagoen edo seme-alabak daudenean. Orduen, berriz elkartzean sistema berri bat osatzen da, ez? Eta sistema berri hortan, 5 urte hauetan adibidez, pastu diren gauzek dire haunitz. Eta etapa haunitzetan ere da, nerabezaroko etapa hontan, ez? Bai, eta hau izango zen, ez direla berdinak, ez? Familia berrelkartze prozesuan daudenei gehitzen zaie ere bai dolu migratorioan prozesua, bi prozesu bateratzen diren nolabait, ez? Eta bi hortan, trantsitatzen dira ere bai biak, ez? Familia berriz ezagutu, ama bezala, amar papera berriz izan, seme bezala edo alaba bezala ere zure papera hartu eta sisteman berriz dena kokatu. Aldi berean, ezagutzen duzun bitartean zure kontestu berrie, ez? Jendia, eta bar. Eta batez ere hori, ez? Erreagrupazio edo familia berrelkartze prozesuak bai seme-alabendako, bai gurasoendako direla ere bai, ez? Nahiz eta egia da igual, lehenago etorri den figurak, amak, uler dezakela dolu migratorioa zaren berak ere bizi duelako prozesu bezala, baina berrelkartzeko prozesui berria da ere bai denendako, ez? Familiandako da, momentu beresi eta berri bat. Eta bere zailtasunak ere ekartzen aldituenak, ez? Faktore hau edenak gehitzen direlako. Galdera hau erantzuteko, agian eskatuko dizuet begiak momentu batean ixteko eta irakurriko dizuet zati txiki bat ulertzeko nola bizi duten beraiek, Iratzek erranduen bezala nerabeak. Orduan, itxi begiak momentu batean, imaginatu nerabe bat zarela, zure burua eta zure gorputza kriston azkar doazte. Ezagutzen zenuen guztia atzean uzten duzu herrialde berri batera iristeko. Agian bidai luze eta mingarri batetik pasatu zara. Behar bada ama edo aita batekin elkartzeko, duela urte asko ikusten ez duzuna. Edo agian bakarrik zaude, familiari gabe. Hau ez da zure eskola, ez da zure auzoa ere. Janaria ezberdina da, klima ezberdina. Ez daude zure lagunak. Ez da orain arte zuretzat garrantzitsuak ziren pertsonak ere. Ohiturak aldatzen dira eta baliteke hizkuntza ulertzen ez duzula. Nola sentituko zinateke? Nork ez luke eskertuko norbaitek laguntzea? Orduan, bakoitzak pentsatu momentu batean zer den hori berriro hastea leku batean, ez? Eta, logikoa da pentsatzea ez zaila izatea, ez? Bapatean guztia, ezagutzen zenuen guztia hor uztea eta leku berri batean hastea, ez? Berez,
egokitzapen hori Iratxek erran duen bezala dolu migratoriak bakoitzak badu bere bizipena eta egokitzapena egiteko ere bakoitza badu bere bizipena. Eta batzuk errazago egiten dute eta beste batzuk zailtasun handiak dituzte ez, baina hori gustatzen zaigu adibide bat jartzea dela imaginatu animali bat basamortuan, ez? Bere trebetasunak dituela basamortuan egoteko, osea bere eremu naturalean egoteko, eta batean hartzen duzula animali hori eta jartzen duzula oianean. Orduan, batean zituen trebetasun guztiak ez daki nola erabili, baina guk bai pentsatzen dugula ez dela erabilgarriak dira, baina agian ez erabiltzen zituen bezala. Orduan, egin behar du egokitzapen bat dituen trebetasun guzti horiek berrerabiltzeko, eta orduan garatzeko trebetasun berriak, baina ja zituztenak. Orduan, hori erranda ez, egia da guztiek momentu zail bat pasatzen dutela, baina, orduan, hori, bakoitzak bizipen pertsonala dauka, ez? Eta dituen trebetasun guztiekin, agian galdera izan daiteke, ze gauzak ikasi dezakegun haietaz, ez? Dituzten trebetasunekin eta garatzen dituzten trebetasun gehiagorekin. Beraiek egokitu behar dira, eta guk ere, ez? Orduan, guztien artean nola sortu egokitzapen bat ongi egiten gaituna guztiei, guztien papera da, berez, ez? Normalean esaten da nola etorkinak lagundu, baina askotan ahazten dugu agian hemen gaudenak ere zerbait edo guk ere laguntza behar dugula, ez? Ni hemen nago eta askotan gertatzen da, etorkin bat etortzen dela eta ez ditut ere baliabideak nik ere horri aurre egiteko. Orduan agian lehenengo gauza da, zure burua ikusi ja transkulturala den gizartean eta esan nik zer eman dezaket, ez, honi. Herrira ni herri batekoa naiz eta herrira etorkin bat etortzen denean ez da ohikoa nire herrira etortzea, oso herri txikikoa naiz, baina etorkin bat etortzen denean, agian taldeak txikiak dira, eginak daude eta ez da erraza berri bat sartzea taldean eta nola kudeatu egunerokoa beraiek ere parte izateko, ez? Jakinda, esan dugun guztia, ez dela erraza, zure bizitza utzi duzu eta bizitza berri bat hasi behar eta laguntza, igual agian hortik doa. Bakoitza bere buruari galdetzea nik zer egiten dut, ez? Honi aurre egiteko nik uste garrantzitsua dela. Eta kontutan izatea, migratze prozesua bai eragiten diela migratzen dutenei, hemen gaudenei eta jatorrian geratzen dienei. Orduan hori, nik uste mapa hori kontuan izan da, dena, ez? Eta bestetik, pentsatzea baita, ez? Nire ongizatean zerk edo nork dauka parte hartzen du, ez? Eta hor nik adibidez nire burura etortzen da familia, eta askotan ariketa egiten dugunean, mundu guztia esaten du familia, ez? Ama, aita, nahi arrebak edo, bakoitza bere familia, nola familia desberdina dauka, baina familia etortzen da, ez? Ongizatean, ni ongi egoteko nire familia garrantzitsua da, lagunak, ikasketak izatea, eta kontutan izan da, edo galdera botatzen badiogu gure buruari, esan da, ni ongi egoteko zer behar dut, ez da oso desberdina, munduan normalean partekatzen dugu baita ongizate hori, ez? Ni ongi egoteko, esango dut baita, igual, normala dena, baina da jatea, etxe bizitza izatea, lagunak izatea, erlazio seguruak, espazio seguruak, non parte izan, eta nik uste horrela laguntzen aldiogula elkarri. Eske pertsonak sortzen ditugu herriak eta hiriak, orduan, errazena da, espazio, harrerako espazioetan. Herriak, herrian bizi garenok badakigu ja,
esperientziaz, pues ja taldeak sortzen direla, eta normalean ez gara itxiak, nik ez nuke esango hori, askotan esaten da, eske hemen itxiak zarete, ez nuke esango itxiak, baina egia da ni ateratzen naizela kalera, eta ja elkartzen naizela betikoekin, eta ohituta nago horretara. Orduan, hiria zabalagoa da, anonimoago, ni ateratzen naiz, eta agian ez didat ezagutzen, niretzako oso zaila da, ni kaletik noala, eta adibidez autobusa hartzen dudala, eta niri ateratzen zen mundu guztia agurtu, baina eske ni ohituta nago herrian mundu guztia agurtzera. Agian hirian ez dizute agurtzen, ez dizute ikusten, herrian bai. Baina hirian errazago agian jende berria ezagutzeko, espazio desberdinak daudelakoz, adibidez baliabide desberdinak, hemen Gaztediaren etxea dago, edo kulturetxeak, edo herrietan agian ez daude hainbeste baliabide. Orduan ez da errazago esaiago, baizik eta nola kudeatzen den edo ze harrera prozesuak ez eramaten ditugun espazio desberdinetan. Bai, galdera zabala, orduan, sistema asko daude, gizartean, baina adibide bat jartzeko hitz egingo dut hezkuntza sistemari buruz. Dela prebentzio sistema bat, non, azken finean, familiatik ateratzen zara eskolan hasteko eta gero eskolatik komunitate zabalago batean egoteko, ez? Orduan, hezkuntza sisteman badakigu hasten garela lehenengo erlazioak egiten, hemen Nafarroan dugun kuadrilla sistema hori sortzen, ez? Eta hortaz bada leku bat nerabentzako garrantzia handia duena. Orduan, jakinez, nerabe hauek etorri berri direnak badaudela sokatira horretan Iratzek esaten zuena, ez? Dolu migratorio bat pasatzen eta aldi berean egokitzen saiatzen, ez? Hor, logikoa da pentsatzea zaila dela, ez? Eta aldi berean eskolak bai egin duela urte hauetan lan asko baliabideak jartzeko, ez? Egokitu dituzte materialak, irakasle gehiago jarri dituzte, formakuntza, egin dituzte gauza asko, baina hala eta guztiz ere, badaude eskola batzuk iaia hasi berriak direla aldaketa hauek egiten, eta beste batzuk duela ja 20 urte egiten ari direla eta trebetasun handiarekin, ez? Baina hala eta guztiz ere, bada erronka bezala ikusten den gauza, ez? Migrazioa eskoletan. Orduan, bai, gu proposatzen dugula sei elkartetik modelo interbentzio bat 3 fasetan, ez? Harrera, pertenentzia eta inkorporazioa. Hau, zer esan nahi du, egiten bada harrera on bat, Maitek aipatu duela lehen, ez? Pertsona hori ikustea, pertsona hori sentitua sentitzea, ez? Gero, badator bigarren fase bat dela pertenentzia sortzea. Agian fase hori bada fase luzeena, zeren ez dakit noizbait hasi bazarete leku berri batean, ez dakit dantza klase batean edo hizkuntz klase batean, eta ikusten duzula ja talde bat egina dagoela, orduan sartu behar zara eta ez dakizu norekin hitz egin edo ez hitz egin edo nola egin, ez? Bada, agian luzeago horregatik, baina bai garrantzia handia duela, zeren zu leku baten parte sentitzen bazara, orduan motivazio intrinsiko batetik hasten zara gauzak eskatzen, proposatzen, besteekin erlazionatzen, inkorporazio hori ematen da modu natural batean. Orduan, bai azken finean, hor gertatzen da, etortzen dena, dagoela hor egokitzen, eta daudenak egokitu behar direla ere sistema berri horretara, ez? Orduan, bai, sistemak prest daude, ari gara lanean, leku askoetatik, baina bai, proposamen hau, gure ustez, baliogarria dela ikusteko, guztien artean pertenentzia hori sortzean errazago dela gure sistemak prest egoteko komunitatearen konbibentzia oso importantea da, ez? Eta hori guztien artean egin behar dugu eta horrek laguntzen du sistemak prest egoteko ere, ez? Elkar laguntzen gara horrekin. Lehenengo, identitateari buruz hitz egiteko, ez?
azken finean bakoitzak eraikitzen joten gara gure identitatea, gure biografiari esker, ez? Orduan, eraikitzen dugu gugarenarekin, baina ere ikusten dugunarekin, gure testuinguruarekin, ez? Orduan, testuinguruaz aldatzen bazara, aberastasun gehiago izango duzu zure biografian, izango da hito bat bezala, zerbait, migrazioa gertatzen denean, aldaketa horrek eraikitzen du ere identitatea, ez? Orduan, berez, ateratzen zait esatea erantzun erraza dela eta konplexua aldi berean, zeren zein da eragina, eragina aberastasuna da. Aberastasuna migratzen duenarako, baina ere aberastasuna komunitate osorako. Eta horrek, aberastasuna badakigu oso polita dela, eta hemen beti ikusten dugu aberastasun bat bezala, baina ere badakigu konplexua dela, eta askotan aberastasun horrek ekartzen ditu eroso ez egoteko momentu batzuk, edo ez jakitea nola egin, edo zer esan, edo ez. Orduan hor, gertatzen da, deserosoa denean ez dakigula nola mugitu hortik, ez? Baina berez, hartzen badugu idei hori aberastasunarena, eta hori gustatzen zaigu esatea, besteei kuriositatez ezagutzea saiatzea, ez? Eta hortaz, aurkituko dituzu gustatzen zaizun gauzak eta gustatzen ez dituzun gauzak, ez? Baina hortaz, saiatzen bagara, gustoko dugun gauzak hartzea eta komunitate bat interkulturala egitea eta guztientzat erosoa izatea errazago izango da, ez? Eta berez identitate aberastasunagoak izango ditugu, beraiek eta guk ere gauza horiek hartzen, ez? Bolo-bolo dabilen gaia da. Migrazioa, penaz esango dut, beldurra hitzarekin lotuta dagoela. Eta politikariak entzuten ditudanean, esaten dut mesedez, arduraz hartuz, hitz egiten ari gara pertsonaz, eta hitz egiten ari gara elkarbizitzaz, eta hitz egiten ari gara gure etorkizunaz. Orduan, batzutan erabili izan da migrazioa botoak irabazteko, hori nik uste denak badakigu beste hemen izan dugu beste gai bat ere horrela erabili izan dena, eta beldurrarekin jolastea oso arriskutsua da. Gure hemengo horrela beste arlo batera joan da legedia. Etorkinez hitz egiten denean, ez da, eske ematen dieten laguntza, pilo, beldur horietan sartzen dira, gauza pilo esaten da, etorkinak etortzen dira lanak kentzeko, etortzen dira gure ohiturak kentzeko eta beraiena jartzeko, inseguridadea sortzeko, esaten dira gauza pila. Eta uste dut, orain arte, ez dut ikusi inun horrelakorik. Dena den gerta daiteke, gerta daiteke denon artean sortzen dugu gizartea. Gure legedia oso zorrotza da etorkinekin. Hau da, ni lehen aipatu duten bezala ni ere amatxoa naiz, eta orain erabakitzen dut Alemaniako herrialde batera migratzea, hemen uste ditut seme-alabak, baina hemengo legedia adibidez, 3 urtez egongo naiz lan egin gabe. 3 urtez ezer egin gabe. Hau da, ez eskubiderik, baina ez da ere, lan egiten nik ere ematen diot gizarteari. Ezin dut parte hartu horretan. Segertatzen da, ni lan egin behar dut. Ni nire seme-alabentzako bizitza hobeago bat nahi dut, horregatik egin dut normalean hori da eramaten diena migratzera, eta nahi dudana da, denok bezala, berdintasun horretan, lana izan, etxe bizitza, eta oso komplikatua da beraientzako. Ez gaude plano berdinean. Berdintasuna hori indikan bermatzea da dugun erronka. Orduan, nik uste politika mailan egin behar duguna da pentsatuz, guztion ongizatean, guztiontzako zer den ona. Ona etortzea eta ezin badu lanik egin, ez ditu inpostuak pagatzen, hau da, ez dago onorarik, baina inorrentzako, gainera, gaizki dago, agian inseguridadea hor sortzen da, ez dituelako aukerak, baina guazen pentsatzera ongi, zer pertsona gara eta horretan zer. Dena den,
batzutan ere burura etortzen zaigu, agian migratze hori ez da pertsona guztientzako berdin. Nik ikusten ditut futbolariak, kirolan egoten direnak edo horrelako migranteak eta beraiek ez dut arazorik. Beraientzako legedia, edo beraientzako etxe bizitza ez da arazo bat. Baina ikusten dugunean, hori, lan egiteko prest etortzen dena eta ez da horrelako pertsonaia, politikariak ere badaude migratu dutenak, hemen Nafarroan badaukagu bat baino gehiago. Baina beraientzako, badago beste ruta bat edo, nik uste garrantzitsua dela politika mailan sartzea, denon ongizatea, kontutan izatea berriro, ez bakarrik etortzen direnak, eta askotan beldurra hori nik uste kudeatu behar dugula beste modu batean, hasten dira ere esaten, etortzen badira eta dena erraza badute, etorriko dira gehiago. Ez dakit, ni orain esaten didazu, joan nahi duzu bizitzera Alemaniara eta esango nuke ez. Ez da zerbait gertatzen benetan, garrantzitsua dena ni mugitzeko. Migrazioak betidanik existitu dira, eta askotan gazteei esaten diet, hitz egin Aitona Amonekin, ze beraiek bizi izan zuten joan izatea, Ameriketara edo, eta hitz egin eta pentsatu beraiek joan nahi zuten, migratu nahi zuten, guazen, amoldatzera gure politikak errealitate hau guztiari eta hortik aurrera berez nola. Pasatu gara, herri migratzailea bat izatetik migratzaileak ez onartzera? Gertatu da gure historia agian ahaztu dugula. Eta gu migrantea ginen, baina gu ni migrantea naizen enean badakit ni ona naizela. Baina beldurra sortzen badut eta etortzen denari begiratzen badiot, zu inseguridadeak hartzen duzu, eta entzuten den guztiari kasu egiten badiot, seguro ez dugula lortuko. Orduan, historian gertatu dena eta gure familian gertatu dena ezagutzen badugu eta ikusten badugun zertan datza eta ikuste denontzako aukera polita izaten aldela. Edurnek esan duen bezala. Niri, ez pentsa, ni batzutan ere beldurra horiek ditut, eta niretzako euskara adibidez oso garrantzitsua da. Eta etorkinak etortzen direnean, ez dut euskara manejatzen. Eta orduan esaten duzu, ama, eta orduan orain zer? Hau arazo bat da. Ze hemen baditugu ohiturak, badaukagu kultura, badaukagu, bai? Nik uste dut, gero buelta ematen diot, eta ez dut, horrela, sortzen badugu guk haiek, hori gudan sartzea da. Ni badakit hemen, badagola kultura, badagola ohitura, eta ez demadu, baina zu ez dakizu orduan, ez etorri edo begira jarrian, eta mesedez bereiztuta gurekin ez harremandu, ze bestela gure kultura zorian egoten alda. Ze mezu botatzen ari gara horrekin. Agian, pentsatu behar dugu, etorri zarete, hemen euskara dago, eta nola kudeatu euskaldun berriei harrera emateko, ze euskaldun berriak ere, hemengo historian, ez da berria. Nola kudeatu hori da, hor dago koska. Ez izan beldurra, ez izan ez, baizik eta elkartu, pentsatu eta horri aurre egin, ez? Nik uste lortzen aldugula, eta gainera, Edurnek esan duen bezala, horrela, sortuko dugu, beste, horrein izaten da innovazioa. Innovazioa, zer da innovazioa? Pues hor dago, koska, innovazioa hori da. Innovazioa da, pertsona desberdinekin elkartzea eta gauza berri bat sortzea, kontutan izan da, zuretzako garrantzitsua dena, eta amankomunean zerbait berria sortzea. Guztiontzako hobea den zerbait. Gutxi gora bera esan dugu, baina dolun migrazio prozesuetan eta familia berrelkartze prozesuetan lan egiten duen zerbitzu espezializatua gara, sortu zen orain dela 24 urte, naiz eta etorkinak bezala hor isilarazi ditugu, hasi elkartea ere, pizka bat hor isilean egon da, orain dela 24 urte, ni gaztea naiz, baina esain beste, Parisera joan nintzenetan, pertsona desberdinak ikusten dituen. Ona etorri eta denak kolore berdinekoak ginen. 24 urtetan asko aldatu da gure gizartea, pila bat. Eta orduan, herritarren elkartea den, sei elkartea,
arazo edo ez da arazo, baizik eta errealitate horri erantzuna emateko edo sortu zen, gehien bat hasieran irakasleak ziren sortu zutenak eta hor ikasleak zituzten arazoei aurre emateko sortu zituzten programak, baina ikusi genuen, urtez urte ez, ebaluazioetan ikusten genuen, ez zela bakarrik eskolako gauza, baizik eta baita familiako gauza, baizik eta komunitatean daukagun errealitatea, eta joan gara hor hasitzen, eta nor hori pertsonak sortzen dute elkartea, pertsona desberdinak, denak ongietorria, mundu guztiare ongietorria ematen diogu, ze elkarte irekia da, argi dago, hemen edo nor parte, hemen dago mundua, adibidez udan esaten genuen, ezin baduzu bidaiatu, ezin zarela dirua dela edo denbora dela edo, hemen daukazu mundua, zure esku, hemen dago, nik esango nuke urtero etortzen direla, bai Afrika, bai Amerika, bai Europa, bai, mundu guztitik etortzen dira. Oso elkarte polita da, harreran espezializatuak, beraz, harreran ez badugu harrera ona egiten, pertsiana itxi eta beste leku batera joan, baina bai. Egiten duguna da, gehien bat, adibidez, nerabei harrera eman, eta nerabeak badakigu hasieran triste daudela, ez dute gogorik, ez dute etxetik ateratzeko gogorik, triste daude, utzi dutelako, kontatu dugun guztiagatik, eta orduan hemen aurkitzen dute bapatean, beraik bezala dauden beste nerabe batzuk, eta hemengoak direnak gogotsu beraiei harreran eta laguntzeko gogoz, gero bolondresa kontrolatzen dira beraiei ere lagundu dietela hau guztia ulertzen, eta harrera prozesuak eta parte izateko prozesuak manejatzen edo indartzen. Baita oso gauza polita bat gertatzen da elkarte honetan, eta da, nerabe horiek indarra hartzen dutenean eta ongi daudenean, beraiek dira monitoreak. Hau da, beraiek harreran hartzen dute hurrengo ikasturtean izango dira Iruña ezagutzeko laguntza ematen dietena eta lagunak egiteko, eta programa desberdinak ditugu, bat da familiei harrera emateko programa, eta horretan Nafarroako gobernuarekin lan egiten dugu, orain dela gutxi unibertsitateak ebaluazio bat egin zigunean, noraino gure programa bere helburuak betetzen zituen, eta bi datu, horrela, niretzako oso garrantzitsuak direnak, da bat, parte hartzen zutenen ikasleen kopuru oso altura, ez zutela usten ikasketekin hor jarraitzen zutela, ze hor ikasketak usten dutenen kopurua oso altua da, baina hemen parte hartzearekin gutxitzen zen, eta beste aldetik, guretzako oso garrantzitsua da familia mantentzea, hau da, naiz eta kosta izatea nire ama berriro ikustea ama bezala eta komunikazioa ona izatea, ez nerabea adingabekoa ez alde egitea bere familiatik, azkenean gure familia, gure etxea edo espazio seguruak dira, orduan, eta hori ere lortu genuen egunean, Orduan, elkartea da, irekia dago edo norrentzako, bolondresa izateko 21 urte baino gehiago izan behar da, baina etortzen dira adingabekoak beraiekin Iruña ezagutzeko, eta horrelako ginkana bat prestatzen dutela, ginkanan berdintasunean parte hartzeko. Lehenbiziko harrera nola izaten da? Nola bideratzen dira etorkinak horitik o migranteak zuen da? Lehendabiziko harrera, hemen ez ditugu bakarrik familia duten nerabeak atenditzen, baizik eta baita etortzen dira familiaan, jatorrian geratu den familia eta ona adingabekoa etorri dena, eta baita familia guztia migratu duenean elkarrekin. Orduan, familia hemen badago, egiten diegu elkarrizketa familiari, hori baita esaten dizu familia zara, eta orduan familia bezala ikusten zaitu hori laguntzen du prozesuan. Hori da lehenengo harrera.
eta nerabearekin egiten dugun lana da, lehenengo baita, konstientea izatea, zer gertatzen ari zaion. Ze batzutan, hitzak ez izatea, jakiteko zer gertatzen ari zaizun, ez du errazten, ulertzea eta aurre egitea prozesuari. Orduan, lehenengo harrera da, ulertzea zer gertatzen ari zaizun, eta zu protagonista izatea. Oda, begira, bai, hau da gertatzen zaidana, orain badakit, hau gertatzen dela. Ikusten dituzunean horrelako prozesua pasatu dutenak, haiekin zaudela eta ongi daudela, bere bizitza hemen lagunak dituzte, proiektu bat daukatela, hor lasaitasuna hartzen dute ere, orduan, lehenengo harrera da hori da ikustea, hemen, bere lekua dela eta lasai egotea, eta, batean ikusten dute norbait aurkitu dutela, ulertzen dion norbait, Eta gero gutxinaka, hori kontatu dugun bezala. Segun eta ze baliabideak ditugun, edo nolakoa den gure bizitza, segurazki azkarrago joango gara, edo mantsoago, eta hemen badakigu, bakoitza bere denbora behar duenean, nerabeekin gaudenean, zer, batean nire semea hor nerabetasunean hor hasten ari da eta ikusten dut egun batean hemen dagoela eta beste egun batean, ez hitz egin, segun nola botatzen duen motxila, badakizula, zerre dagoela, hemen ikusten diegu eta sentitzen dugu, hor badago binkulo berezia, eta hori da nik uste harreran behar den garrantzitsuena. Lehen esaten genuen bezala, herrian, bai herrian, askotan elkarri agurtzen diogu. Baina beste askotan ez gara paratzen eta hitz egiten eta denbora ematen, konversazioan. Ze, ohitura da, bai, kaixo, zer moduz, eta jauspa, bakoitza bere aldetik. Hemen denbora ematen diogu elkarri, gertatzen diren gauzei, arreta emateko eta, elkar bizitzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.